Kaixo, Ander. Kaixo, Laia. Zer nola duz? Ba, ondo eta gaur asko zere hobeto, bakizu zergatik. A ber, esaidazu, zergatik. Kriston ilusia egiten dialako gure urrengo gonbidatua aurkesteak. Baina izugarrizko ilusia. Zelako grina sortzen duen leide izugan, Ander? Bai, kristona. Eta gaur berezikiz, bakizu nor ekarri dugun podcast honetara? Ba, uste dut, baietz. Pista bat emango izu. Emengo, a ber, esan. Aitzindaria izan zan Euskal Herriko surf historian. Ala se da. Beraz, mitiko bat ekarri dugu gaur, ez? Mitikoen artean, mitikoena. Gozatu Leidei podcast hau, Eneko Azerorekin. Nik euskal surfaren osasuna oso ondo ikusten dut. Mediku asko esan ziaten ezin nuela bueltatu surf egiteraz. Bizipen horiek, olatua aurkitu, ez aurkitu edo ona esan edo ez. Azkenean bizipen horiek dira nire ustez garrantzitsuenak. Jalibara heltzea eta errepente bi metro terdi iru, izan zen itxela, ni venga, uretara. Amar segunduko, revoltoi bat, dek asko. Leide, bare aldian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Eneko Azero, eskerrik asko Leidei podcast honetara etortzeagatik, zer musara? Ondo, esan behar, bai. Ondo. Bueno, surf mundutik normalean ona ekartzen ditugun pertsonaje guztiak edo pertsona guztiak bere burua aurkestea eskatzen diegu, baina bueno, zure kasuan jende pilo batek ezagutzen zaitu surf mundutik. Hala ere, zuk nola definituko zenuke zure buruaneko? Ni, nire burua. Ez dakit pertsona bezala edo surflari pertsona edo bueno, edo bueno, surfean munduan. Surfaren munduan. Bueno, pionero izan naizela nire bueno, kompetizio munduan. Hori izan daiteke, izan liteke ni, bueno, zure aurkesteko modu bat, bai. Pioner. Aitzindari moduan, ez? Bai, aitzindaria izan zeinen surf munduan, zera nola baitere, zu Euskal Herri mailan izan zinen surf mundutik edo surfaz bizi izan zen edo bizi modua sortu zuen lehenengo pertsona, ez? Bai, egia zan, bazegoen jendea semiprofesionalak zirela nire urteetan, ba, Jorge Inberte izan zen lehengo kompetizioan, lehengo hemen ikuken nuen zen lehengo zurlari ezaguna, eta gero niri tokatu zitzaidan, ni oso gaztean nintzenetik hasi nintzen kompetitzen, eta azken tokatu zitzaidan pizkate hori profesionalismoan hori salto amatea. Eta nola izan zen ibilbidea, oza, noizo hartu zinen surflari profesionala izan nahi zenuela. Ja esan hobia, baizik eta hau ogibidetzat hartu nahi dut, behintzat urte batzuetarako. Ba, izan zen dena oso azkarragia zen, hasi nintzen nire anaiarekin, Ikerrekin, ni behatzi urte nituela eta Ikerrek 10 eta 12 urte nituenean ja negoen buru belarri, ez nahi nuela hori surflari bezala bizi, izan eta munduan zehar bidaiatu. Osan, txikitatik nituen gauzak oso... Oso argi. Oso argi, hori esan behar da. Eta, oso buru gogorra izan naiz. Bizitza zehar onarako eta txarrarako. Txapelketan munduan aitzindari, baina nola sartu zen surfa azerotarren etxera? Ba, amak zeukan, amari gustatzen zitzaion pio bat ondartzan egotea, bainatzea, eguzki hartzea, eta arduan txikiak eginela, beti ondartzea amaten gintuen, eta, bueno, eta eguna pasa egiten genuen beharekin. Zuok algortakoak zari, ez? Osa, marinatze ondartzara, la salvajera edo... La salvaje, azkorri, arrigunaga, bueno, ondartza horietak biltzen ginen. Baina, niama Durangokoa da, bakarrik gustatzen zitzaiola pio bat itxasoa, eta horregatik etorri ginen, bueno, algorta bizitza. Niamak, niama itxaso gustatzen zitzaiolako. Eta hor duan, nik justu niamak, niamari esker, itxas ondoan bizi izan ginen, eta gero, bueno, noski gure aita ere asko lagundu gaitu, baina niama zen itxaso edo ondartzaren afizio handia zuena. Ikerrek zabaldu zuen beraz bide hori, surfaren bide hori, ala zuk ekarri zenuen etxera lehenengo tabla, edo nola zen hori. Zezu, hiru anaietatik zaharrena zara, ez? Ez nien ez erdikoa, Iker, Eneko eta gero Kepa. Hasi ginen Iker dani batera,
Bai, bakizu, bueno, Getxon, edo Algortan beti izan, du, izan da eskaitaren inguruan ba, fisio pilo bat. Bai. Tardun hasi ginen hor, Arrigunan, en la kantera. Kanteran. Bai, eskaita egiten, tal, eta goatzen ez uda batetan, kuadria guzi hasi zela surf egiten barinatzen. Tardun, hazin ginen, bori, ondartza joan ginen kuadriaekin, eta hazin ginen txantakatzen taulak, udan zehar, eta gero hori, asko gustatu zitzaigun, eta amari eta aitari, bai, eta tabarraman ginen, eta hori, oi, gabonetan, taula bat behar dugu. Bientxe, eta horrela zeginen ikeretan, ni. Taula batekin, eta gero taula ekin txandakatzen, bertzen. Eta horrela zizineten, eta noiz izan zen zuen lehenengo txapelketa? Gogoratzen zara? Nik ustut urte terdi pasatuta, ja. Nire lehenengo txapelketa egin nuen, egon zen noen dela... Atzen, nik egual dio, amaik urte nituen. Hori amaik urte nituen. Eta egin zuten gabean egiten zen txapelketa bat ereagan. Gabez? Gabez egin zuten. Bai. Bai, fokoekin edo? Fokoekin, bai, bai, bai. Eta goatzen naiz, egin zuen hain denbora txarra, gau horretan zehar, noin... zeuden paper guztiak, puntuazioekin. Puntuazio papera. Joan zinen. Dardan, urrengo gunean joan nintzen goizean galdetzera. Erno da, geratu zineten, eh? Bai, bai. Eta izan zen nire lehengo txapelketa. Getxoko elkarteak auspotuta, edo? Udaletxeak uste dute guntzuela, eh? Bai, bai. Ondo, oza, ondo gontzen, gabean zelako, baina majatu ere foko batzuekin, itxasoa, euria, aizea. Baina, bojo, daukat, hori txapen oso politak. Zer hori izan zen amaik aurtekin nire lehengo txapelketa. Eta, ez dakit, lehenago aipatu izan dugu, aitzindaria izan zinela txapelketa munduan, profesionala bihurtu zinela. Etxean, karo, orain nahiko ohikoa da, ez? Bueno, nahiko ohikoa ez dut esango, baina ez da horren arraroa seme batek edo alaba batek, esaten baldin badio gurasuei, bueno, ba, txapelketaren mundu horretan burua edo muturra sartu nahi duela. Zuk ala planteatu zenuen etxean eta gurasoek ze esaten zizuten? Bueno, nik uste nire aiteke ikusi zutena Ikerren eta nire kasuan, asko gustatzen zitzaigula egiten genuena, ez? Eta pasio handia genuela eta gogoa handiekin hartzen genuela. Eta arduan nire aitek beti beharra doa, ez azkenean ez da normalena amabi urte izan da, zure aitek zaten, ba, egin ezazuna duzuna gustatzen zaitulako. Baina gure kasuan, gure aitek utzi ziguten egiten guri gehien guztiatzen zitzaiguna, eta alde horretatik nik uste dute sorte handiak dugula. Sorte handia, ze gainera, ez zegoen referenterik. Claro. Zu izan zinen Euskal Herri mailan eta bai Estatu mailan profesionalizatu zen lehena ja, ba, World Surf Ligeko, bueno, orain jada esen izan egaz, baina ASP-ko bere garaian, QS bat egin zuen lehenengo surflari, orduan, hombre, hor beldurra egongo, zan, ez, familia, baina, bueno, bortzatu zizueten. Ba, jo, hori negotzen ez, lehenengo bidaia luzea egin genuen nean, Ikerreketanik, nik nituen 12 urte, eta Ikerrek 14, eta joan ginen 6 hilabetea Australiara. Tardoan gogatzen ez, ni amak, eta ni aitek utzu gintu iztela Parisen, aeroportuan, eta ni aitan, horretako nahi, da, pizkatu, hotxago, baina goatzez ni ama, izan ikusten nola ni ama... Negarre, kriston, tristura gaz. Bai. Baina, bueno, nik uste dut azken finean hori oso polita zan dela. Ibilidea, egin dugu azkenean gu nahi genuena, eta gure aitek nik uste dut ere gugan zeukatela konfiantza asko, pentsatzen zuetelako gu gehien gustatzen zaiguna eginda, ba gauzak normalean ondo. Eta behin Australiara llegatuta, garaiko edo garei horietan somatzen zenuten aldea hango gazteekin. Maiaz, ez? Maia, eta gero bizimo duan, bebai, edo. Ba, bueno, anekdota txikitxo bat kontatuko dizuet, ni beti gogatzen dut, gu Australia joan baino lehenago ongin elkarrizketatxo txiki bat egin genuen amen, denbora hartan, bueno, leyenda bat zena Terry Fitzgerald, zela narrioneko zurlari oso famatua, eta, bueno, nagenuen jakin, nia eta etorri zen nirekin ere,
eta Craig Shakes zegoen mundakakoa, eta negoen jakin, ze posibilitateak edo zelan ez moldatuko ginenan. Tarduan, berak egia zen ez gintuen ezagutzen, ez nintuen ezagutzen, eta gogotzen esan ziala, jo, ba, gauzak nahiko txartu epin zigute, ba, maila oso handiago. Ai, karo, han gazte gehiago, bai, maila handiagoa. Bai, eta negoetxe naiz, nire aitai anlazan desan dio, ni joango naiz. Bai, joango naiz, eta egia zen gauzak oso ondatea ziren, zen niko batzen naiz urrengurtean, nor narrabien munduko txapelketan, zegoen kadete eta junior. Eta ni final egin nuen, urrengo urtean. Eta, nozaten da, ematen ditunak... Sariak. Sariak, bai. Zen nirekin egin zuena entrevista. Eta nire hori ilusio, ma, zen, jo, tipo nek, a ber, ondo, eh? Gauzak txarto ipini zizkigun. Eta azkenean, bai, urren gortan, zegoen niri saria ematen. Saria ematen. Eta zan nuen, bueno, zuk esaten zenuen gauza bat, baina gauzak, beste... Modu bat eratera dira. Eratera dira, bai. Baina, bueno, bai, euki genuen, eh? Joan baino lehenago... Noski, ni haitek nahi zuten jakin ere haberse posibilitatea. Zasken fina ni hemen ia txapelketa guztiak irazten nituen, eta bueno, baina kao, ondo dago feedbacka izatea beste pertsonatetik errealitatea jakiteko. Bai, eta erlazionatuta ez dagoen bai. Beste pertsona batekin, ez, zurekin ez dagoen pertsona batekin. Eta gero Australian ere bai, oza, ez arraroa da eta, bueno, aipagarria, urte terdin zure lehenengo txapelketa egin zenuen, gero beste urte dobi pasatu ziren Australiara joan zinela, ez? Bai. Nork erakutsi zizun surf egiten edo nor izan zen zure referentea ondartxan? Ze profesionaltasuna bueno, ez zegoen? Esan behar dut, nire pealdiko maila, zuzlarien maila oso nazen. Azkenean hemen... genituen zurlari osoenak. Igual lezien hainbat bideatu, baina genituen Gorka Jarritu, Lizardio Arriaga, Dani Díez, Jorgin Berzeon zurlari osoenak. Ez zuten bidaiatzeko aukerarik izan? Bai, edo azkenean, ez zuten, azkenean nik uste dut bidaiatzeko eki behar duzu motivazio ekstra hori ez. Bueno, eta laguntza, agian oraindik Markek ez zuten surfan hainbeste eraginik edo. Ez, eta nik uste dut gogoak ere ez, azkenean nik uste dut, a ber, horrela da, batxutan hitz egiteun gazteekin nahi dutenak igual pausu handi bat ematea, eta esaten diet, jo, oso ondo dago, zu ondartxako onena izatea. Etorkizun bat nahi duzuki surfean, ez? Etorkizun bat egiteko surfean, ezin zen izan zu ondartxako onena. Osa, aztu. Juan Barzara, beste ondartxa batetara daudela, pia zurlari zu baino asko zobea, eta horiekin horiek behiratu, eta horiekin burrukatu. Eta horiekin lehiatu. Hori da. Etortzen zaizkizu aholku eske? Bai, batxutan, bai, batez ere azkenen gurtetan, bueno, aritzekin erlazioa asko kidute, eta noski aritzek jada esperientzia oso handia du, baina gazteagoa zenean, bagaletzen zidan, Nacho Gonzalezekin batxutan elkarrizketak... euki ditut, eta, bueno, eta polita da azkenean jendeak aholku eskaintzean nik ere gaztean nintzenean, ba beste nagusiei ere galetzen nire, eta nola egiten dut, eta zer egin behar dut, eta, bueno, polita da. Orduan, zure eskarmentuarekin, eta zure eskarmentua kontuan hartuta, zea aholku emango zenioke gazte bateri? Txapelketatan hasi berri den gazte bateri, baina badaukalaia grin hori txapelketa munduan zuzentzeko eta murgiltzeko. Ni bat ez ere, esango nion, zaila da azkenean, kompetizien zaudenean, baina inoiz ez galtzea disfrutatzeko zentzatzio hori, inoiz, azkenean disfrutatzea egiten duzunarekin da garrantzitsuna, hobetzeko eta zentzatzio horiak eukitzeko. Eta elburuak argi baditu, gauzak batxutan ez doaz beti ondo, ez? Baina insistitu eta konstantzia euki, eta nik uste dut nire esperientziak esaten dit, gauza konstantzia badukazu positiua basa eta lan egiten baduzu gauzak ateatzen dira. Zuk beti disfrutatu izan dozu, ez? Ze asko pasatu dira hemendik, esan ez, euki dutela bypass bat, surfa utzi egin dutela pare bat urtez,
Bai, batez ere, txapelketa munduan murgilduta zeuden horiek, ez dakite, bere ibilbide luze, bueno, edo ez horren luze horretan, mugarri bat izan dela nolabait ere, ba, bueno, txapelketa ustea. Utzi izan dutela txapelketa mundua, hainbat arrazoiengatik, baina batez ere, eta aipatu izan duten bat, eta askotan errepikatu izan dena, izan da... presiopean lan bai. Egitea lan egite horrek nekatzen duela pilo bat. Ez dakit, zuri ez aizu gertatu, ze zu... Home, ni eukitu urte asko oso nekatuta bukatu dala, eh? Azken egitut bizpairu urte hor, egon nintxela, ba, zutxiko dute, zutxi... Nire kasuan egon ebilintzen elburu bat lortzeko pilatu urte, eta azkenean ez nuen lortzen, ez nuen lortzen, ez nuen, eta hori azkenean nekesea ematen zu, eta azkenean... Neukan zentxazioa nahi nuela, baina ez nuela indarrik. Lortzeko. Ez itzai dela indarrik edo energiak geratzen. Eta orde nago nintzen hor, bai paspatetan esateko, bueno, baina, bueno, azkenean... Eta nondik ateratzen da motivazioa aurrera jarraitzeko? Nik uste dut motivazioa ateratzen duzula, azkenean zuk egiten duzuna pasioa bada, pasioz eta disfrutatzen, lortzen baduzu... hori buelta ematea eta berriro disfrutatzea, lortzen duzula berriro. Bueno, bai, ibilbidea egitea. Ibilbidea egitea. Hori da nik uste dute lortu behar dela. Betik buelta ematea eta beste ikuspuntatik ikustea gauzak eta disfrutatzea. Osa, ez dela galdu behar inoiz disfrutatzeko motivazio, aukera hori da motivazio. Hori da. Eta zuri motivazioa, zuk baduzu askita sobrean, ez? Oparitzeko. Hori zate, ni asko gustatzen surfeatzea, baina gustatzen du jendeak, nola egiten duela... Egia da askotan eneko ikusi zaitugula, baldintza oso kaskarrekin, eguraldi petrala, itsasoa erabat naharraztuta, itsaso txikia, eta hor uretan beti. Bai, bai, egia zan asko gustatzen zait, surfeatzea, eta gaina... Nik uste dut ikasi dudala, azkenean, bueno, guztio dakigu, ez daude olatu onak egunero, ikasi dudala olatu txarrekin ere disfrutatzea. Nola esaten dute, ematen ez duzun bainua txarrena dela, ez? Hori esaten dute. Eta, ados? Bueno, nik uste dut gehienak bai, baten bat... Baina bai, bai. Betiak gehietan zerbait ateratzen duzu. Osa, posiblea da uretatik aserre ateratzea. Hombre, bai, ez? Aserre nik uste dut, baina igual frustratuta, bai. Baina aserre en plan de... Edo aserre sartu eta oso pozik urten hori asko gertatzen. Bai. Nire kasuan pentsat asko. Nire ere gertatzen zaitu. Egun petrala izan eta uretara sartu, olatu bat hartu eta ia da, buah. Bai, eginda. Eguna, eginda. Bai, bai. Eta... Nola ikusten dozu surfaren bilakaera hori, ez? Asko aldatu da. Ikusi dugu, bueno, zu eta komentatu dituzu nahi intzindari guztio, Jekes Jorge Inbert, eurek hasi zirenean ez zeukaten marken babesa, gero egon zan boom ikaragarri bat, ez? Surfarekin. Eta orain gaude, trantzizio batean, marka asko sartzen dabiz surfaren inguruan, surfarekin erlazionatuta ez daudu zen markak, baina nola ikusten dozu orain esponsorizazioaren mundu hori? Home, nik uste dut biziz izan ditugula urte osoenak batez marka prinsipalek salmenta itxelak egiten zituztela testilaren munduan, eta urte horiek jendea oso ondo bizizazen, oso eroso, Europa mailan edo mundu mailan ona bazinen, bazkenean zen dituen posibilitateak dirua irabazteko, baina hain hori ez da horrela, azkenean testillak ez da desagertu, baina asko beratu da, azkenean salmentak ez dira berdinak. Markak asko dagoz. Bai, eta orain nik uste dut material tekniko asko gehiago saltzen da, baina testilla ez, orduan markek diru gutxiago kate eta dirua nahi baduzu, surfaen munduaren kanpoan da den marketan enfokatu behar duzu edo, edo egon da nik uste dute aldaketa itxela mundu digitalaekin, baina azkenean gehiago, nik uste dut diru gehiago dagoela influencer bezala, surflari bezala. Orduan aldaketa hor, nik uste dut jendea orain surflaren munduan kompetitu nahi badu alanda ere, nik uste dut aldaketa horretara moldatu behar dela. Nik uste dut
buelta bat eman bardiola eta influencer antzeko bat bezala. Osa, surflari influencerra kizan behar dira gaur egun. Edo munduko top. Hori izan da, nola baitere, edo zuk aipatuko zenuke hori izan dela zure belaunaldiarekin alderdirik handiena edo ezberdintasunik handiena? Bueno, nik egia esan, nire azirak nahiko lasaiak izan ziren. Azkenean nik uste da zizela asko igotzen, eta aziren markak indarrasko ukitzen. Erdoan nik esan behar dut... Bi munduak ezagutu dituz. Belaunaldi hori bizi izan dut. Azkenean, belaunaldi ona bizi izan dut. Eta nik gutxi horan ere kirol ibilbidea bukatu nuen berakada azizen zenean. Orduan nire transizioa parte batetik gogorra izan zen, ze azkenean nik hasi nintzen ez nituen medio horik, ez egon ez Instagram, ez Skype, ez eta egon botan nintzen hortik eta ezin nintzen inorekin egon. Baina, egia esan, transizio gozoa. Bizin, izan gogor lehenengo urteetan, baina gogor transizio ona. Erosoagoa. Edo. Eta nik bukatuta, azkenean ba, gauzak aldatu dira. Globalizazioa ere. Etorri da, bai, dago informazio asko, azkenean, adibide bat emateko, bai, pasan urteetan zu, ateatzen zen bideo bat, CD bat, eta bo, jende guztia itxauten, bideoa, erosteko, momentu, eta bai. Urte bat, erosteko, bai, jende guztia itxan, orain sartzen zain interneten, eta urrengo gunean, bideo horrek ez daukaia kontenidoa, joan da. Orduan gauzak asko aldatu dira. Nik uste dut gazten txat zailago dagoela, baina oportunitatea daudere. Nik uste dut azkenean jakin behar duzula... Berreraz matzen, edo. Bai, lotura nola... Nola egin. Nola egin, nola bilatu, nik uste dut. Posibilitateak daude, eh? Osa, baina bon, nik uste dut bilatu behar diela. Jarraitzen duzu egungo CTA, txapelketan mundua jarraitzen duzu ere. Bai, noski, bai. Bueno, badaukagu bideo bat, hemen bai. Mikel Zalakain ona etorri izan epaia mundu mailan bideo bat bidai digu. Bai. Zelan doan sisona. Bai, badakizu orain kata egin dela, osea, denboraldi erdiko zera horre kortea egin dute hor. Bueno, lehen da bizi, korte horren aldekoa ala kontrakoa, zara, ze badakizu orain surf munduan badagoela eztabaida hori. Hombre, ni naiz pizka bat de antxineko eta arduan pentsatzen dut denboralia luzea dela eta nik uste dut jendeari eman behar zegoia posibilitateak denboralia horretan aukerak ematea denboralia guztia izatea zurlariei ni ez nago ados uste dut lauzte edo bost txapelketa gutxi dela jakiteko zurlario hori medezio duen edo ez kortean egoteko hori anide neritzia, baina ulertzen dut azkenean negozio bat dela, aldaketa egon behar dela, eta eman behar zaie bestei posibilitateak, eta horrela dela. Baina ni gustatu litzaidake azkenean zirkuito lehen, antxinean bezala. Azten zara, denboraldi hau bukatzen duzu, eta ez baduzu egin denboraldi osoan zehar, regularra konstantia zehar, eta txarto egin baduzu. Bera. Bueno, guazen olaia ikustera, Mikelek bidalitako bideo hori. Kortea egin berri, aztertu dezagun CTA-k orain arte emandakoa. Nik bi izen aipatuko nituzke. Bata Joao Txianka eta bestea Molly Picklun. Aurreko urtean maila galdu, rekalifikatu, baina aurtengo urteari hasiera ezin hobea eman diote, eta hor goiko postuetan zelkatuta ikusten ditugu. Niretzako sekulako sorpresa positiboa izan da. Eta bestaldean, pupotarrak, bai Samuel, bai Miguel, maila galdu dute. Aurreko urte bikaina egitetik zetozten bai bata eta bai bestea, baina aurten ezaizkia gauzak nahi bezala atera eta bigarren mailara jaitsi dira. Eta nesketan beste bi izen potolo, bai Sali eta bai Korni. Kornik finala egin zuen Penitzen, baina Australian ezaizkio gauzak nahi bezala atera, eta bigarren mailara jaitsi diren bi izen historiko. Eta historikoetan historikoena Kelly Slater. Kelly Slaterrek historian lehenengo aldiz bere CT maila galdu du eta bigarren mailara jaistea tokatu zaio. Baina Ameriketan esaten duten bezala business is business, eta konpainiak gulkarrak emango dizkio hemendik urte bukaeraraino. Horrek zer esan nahi du, oraindik badaukala aukera bere postua CTA-an mantentzeko.
ikusiko zer gertatzen da. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Bueno, ba. Zer iruditzen? Bueno, lehen da bizi, kelidena zer iruditzen zaizu? Hombre, nik uste dut azkenean mediatikoki, nik uste USL-ako garrantzitsua da, bera begotea. Azkenean media bera jarraitzen du. Edo jende asko keli jarraitzen du. Bai. Eta gero horren nik uste dut horren inguruan dauden ikustu jendeak pentsatu dekenak hor bakotxak daki edo esan dezake. Baina zuk ez duzu uste zer izen zaien. Zuk ez duzu uste denboraldian jarraitzeko ze Wilkar horrek ematen dio posibilitatea bai oraindik ere zera txapelketen mundu horretan ibiltzeko edo lehenengo mailan ibiltzeko eta baita ere datorren urtean lehenengo bost txapelketak edo denboraldi hasiera egiteko. Ez duzu uste nolabait ere Business is business. Irabazi behar duzu nolabait ere zelaian, ez? Bai, ez dut ulertu ondo. Orduan denboraldia jarraituko du berak. Jarraituko du. Wilkar bat eman diote. Denboraldi honetan. Eta hurrengoan ere. Lehenengo zatia. Lehenengo erdia. Vale. Baina, bueno, urte bat eman diote. Urte bat eman diote, hori da. Vale. Bueno. Osa, ez du burrukatu behar izan, bigarren maila horretan. Ulertzen dut jende asko, pentsatzea, ez dagoela ondo. Osa, azkenean hor bigarren mailan dagoen jende gaztea borrokatzen, joe, bere lekua, aukera, galtzen bueno, ditu. Bueno, lesionatu da egon den Ramsey, ez? Bai. Urtu ez dezaket jendea, edo pentsatzea, jo, ba, pasaba da, azkenean. Azkenean ez duzu maila horrela ipin dituzu arauak, ez duzu lortu, kanpora. Eta ni afizionau bezela, eta pizkate egoista bai, izan da. Berekoia izan da. Keli egotea. Osa, zale bezala ikusi nahi duzu Keli. Ni nahi dut ikusi Keli. Baina urertxun dut, azkenean, joe, hori, ez da gola... Ez da guztiz bidezkoa. Ez da bidezkoa. Baina, bueno, ni azkenean zale bezala pozik nago... bera ikusteaz. Netzat, jende gaztea oso gogor etortzen ari da, eta nik uste dut Keli egongo da momentu batean ez dakit urtenetan, urrengoan, baina pausu bat alde batera emango du, seguro. Baina da, beste bizitzeko era, ez? Osa, bai. Pasioa bere zainetan dago, apur bat zure moduan, osa, Keli zer gaitik jarraitzen duzetean, ez? Osa, azkenean, ba, surfa bere pasioa delako, eta super borrokalaria delako. Bai. Lehiako horre itzela. Orduan hor da de bi... Bai, bi pentsakerak, ez? Bai, eta etnik uste errespetu behar didala... Biak. Bakoerak, bai. Guazen apurtxu bat zure, bueno, elkarrizketara bueltatzera. Eneko oin, basabiltza beste proiektu batzuekin, ez? Surf mundu profesional hori alde batera utzi zenuen, eta, bueno, ba... beste kontu batzuekin hasi zinen. Zertan ari zara orain? Bueno, batez ere, nik surflari guztia bezala guztain zaite egunero surfeatzea, eta olatu egunak badauz beti egon, beti nago hor... Olatuetan, bai. Egunero, eta gero daukat eskola, azero surfe eskola, eta horien lanbidea, eguneroko lanbidea, eta horretan nabil. Eta nola izan zen aldakera hori? Surflari profesional izatetik, surf eskola baten jabera izatera. Zei erronka desberdin izan zenituen. Nik ez dut beste kiroleko guztiak bezala oso gorra. Azkenean, bai. Azkenean, oituta ez dena, baina bizum edo eroso edo nahi duzuna pizkat egiten. Azkenean bizum, jende guztiak dokan bizuma moldatzea. Transizio hori gogorra da. Azkenean zaudituta gauza batzuk egiten eta zaten zuostra bukatu da. Bai, orain erantzukizun batzuk ditu. Bai, lan egin behar du, negozioa, bueno. Bueno, beste bide bat, ez? Bai, transizio gogorra da azkenean. Usten duzunean kirol bizimodua, edo kirol ibilean, azkenean, bueno, lehenago beti negoen mundutik bidaiatzen, edo surf bidaiak egiten, edo txapelkeat egiten, eta azkenean, da pizkat,
hori neukanean beti botatzen nuen faltan etxan claro, egotea etxan. Ere, baina bueno, mm-hmm. baina claro, azkenean hori utzita, azkenean esaten nuen joan, albortan bizi izan behar dut egunero, eta yeah. egunero gutxi gora bera, gauza bai, bai. Berberak egiten. Yeah. Ta agenda berbera ikusi, a ver, dena ondo, eh? Baina esaten zu, ostra. Eta ez zitzen burutik pasase, adibidez, zure anaiare podcast honetara ekarriko dugu noski, baina zure anaia kepak horrek beste bizimodu bat bilatu zuen, beste alternatiba bat, bidaien mundu hori. Zuk ez duzu izan... Ni azkenean, a ver, kepatanik zentsu horretan gau oso berdinak nik azkenean gustatu zait lehiatzea, irabaztea, konpetizioak egitea, oza, niri hori zen nire bizimutua, nire pasioa. Kepa azkenean hori hasi zen konpetidio bezala, oso ondo egin zuen ere, eh? Uh-huh. Zurrari bikaina baina zitzaioan beste gustatzen konpetizioa edo txapelketak egitea. Baina barrutikan, bera ezen aurkitzen gugen den multzo horretan. Ez zeukan pasio hori, irabazteko pasio hori edo... Eta orduan, barrutikan, etorri zitzaion bidaiatzeko grina, eta jendea ezagutzeko grina, eta gauz, eta kultura ezagutzeko... Eta orduan nik uste dut... Bide hori hartu zuela. Konpetizioa egin azizin zen, eta konturatu zen, hori oso ondo dago. Konturatu zen, ez zaten, bai, hau ondo dago, baina ni... Ez da niretzako, ez? Ni beste gozat, nahi dut. Eta adibidez zu zurlari gisa ikusi duzu orain irakasle moduan evoluzionatu duzula be bai? Zurlari gisa, eh? A ber, nik uste dut igual evoluzionatu dut, baina beste arlo bat. Beste bide batetan, eh? Uh-huh. Azkenean kompetizioan zaude sartuta, zaude beti infokatuta, puntua esatera, olatu balon hartzera, lekurretan egotera, mare hartzera, repikatzea, oza, fokoa da hor. Ja horri utzin da, irakaslea izan da, eta zurlaria izan da, ba gauzak beste, ez daukazu tensio hori. Orduan, nik uste ebolizatzen duzu, zurflean, nik uste dut, a ber, ni pozik nabil, zurfeatzen, esaten dut, segura eskilenago, ateatzen niola olatu egi, etekin gehiago gaur baino, puntuak eta ateatzeko, baina nik orain hobeto pasatzen dut. Ez dut, ez naiz egon behar pentsatzen olatu. Zer behar dut, ez? Zer behar dut, a ber, nola dut kondizioak? Sortzi bat ateateko, zazpi bat ateateko, amarte, egin behar dut, hau. Ez duzu inoiz egiten, gaur egun, ez duzu... Hombre, a ber, jende guztiak, jende, oza, zu daukasun estrukturak urteetan zehar gehatzen dira, hor. Bai, bai. Baina noain nabaitzen dut lesio askoz gutxiago ditu dela ez nagoelaiko hain urduri eta horatu bako txan egiten dut go with the flow, ez? Bai, egiten dut ni nahi dudana. Azkenean txapelketan sartutan egiten zu nahi duzuna, baina dago kriterio bat eta bai, moldatu behar zara kriterio horretara. Kriterio horretara moldatu behar zara, ez dago, ez da, horregatik nik uste kompetizio arloan jendeak lesio askoz gehiago ditu, ez azkenean tensioa eta ordu ditasun bat daukazu. Eneko gero aipatu nahiko genuke bebai, badakizu azken bolada honetan zalaparta handia sortu egin dela Euskal Selekzioaren aferarekin, egia da, bueno, letra txikia irakurri egin behar dela bebai, baina aipatzekoa da bere bai zure ibilbide profesional horretan zu beti izan zarela Euskal Selekzioaren aldekoa, ez? Bai, bai, ni txikitatik izan amabi, amala o amasei urte nituratik beti Europa mailan Euskal Selekzioarekin ibili naiz. Bueno, lortu nituen nire tituloak, baina azkenean esen ofiziala. Osa, denboretan surfla esen kirol ofiziala. Osa, lortu genituen gauza politak Euskal Selekzioarekin, baina azkenean esen ofiziala. Eta zelan ikusten duzu orain panorama hori? Postasuna. Azkenean nire gustatuko litzaiteke Euskadik beste selekzio batzuk daukaten bezala, adibidez, Eskozia, Irlanda, Hawaii. Azkenean, ba, Nolanda, ba, pizkate Espainiak mentalitate itxi hori... Apurtzea, ez? Apurtzea, eta jaitea, bueno, bau, uzat dute, nahi dute, bau, utxiko diogu, ez? Bueno, super gustora gaude zurekin neneko, baina apurka bukatuz joan beharko gara, orduan prestatu dugu erantzun azkarreko testa, orduan... Bai ez edo. Bai ez edo, bueno,
hitz batekin saiatu behar zara erantzuten. Ados. Edo azkar. Edo azkar. Da, eh? Burutik bai. Pasatuko zaizun lehenengo kontua bota behar duzu. Ados. Orduan, txisa egiten duzu neoprenoan. Bai. Zalantza barik. Bai. Bai. Ez que mundu guztiak egiten du. Borja Gote da... Bicho verde. Bai, etorri izan. Pertsona rara. Bai, Borja Gote etorri izan eta honek esan zigun ezetz, berak ez zuela gainean egiten, bai. Da hitz egiteko egunero bai. Astero berari buruz, bai. Ez beste gauza bategaitik. Esker a las queen. Esker. Esker. Surflari bat. Tom Curren. Zalantza barik. Bai. Zalatik. Estiloa. Estilo ikonikoa. Inspirazioa? Aita. Eta ama. Aita eta ama. Zergatik? Bueno, eman diguten balioengatik. Bizitza ikusteko eman diguten iruen ahi. Balioak nik uste hori ezin daiteke hori garrantzitsuena da. Olatu bat? Mundaka. Ondo. Bueno, tipo honek baitu gauza edo ideiak behintzat argi ditu. Gero beste kontu bat, badakizu hemen badaukagula bueno, atal bat deitzen dana salaketaren atala, olaiari bururatu zitzaion. Orduan. Bueno, surf mundutik gehien amorratzen zaituen zeo zer salatzeko aukera daukazu hemen. Jo, banik, ni salatu behar dut surlariak oro har garela pizkat gezurtiak. Gezurtiak. Zergatik? Bueno, surtiak edo gustatzen zaizkigu beti, bueno, nik farre egiten dut asko, eta farre egin, berda, beti galditzen duzu, eta nola ikusi duzu, jo, eske oin dela ordua zegoen dela, hostia. Ah, o, bueno. Ese gabe batu maria, baina bueno, gehatzen da baten, bat, jende barik. Bai, oin dela ordua zegoen. Perfecto. Increíble. Hori dira. Eta balatu entamainarekin ere badago hor, ez? Bai, bai. Bueno, azkenean, osea, farra garria da, azkenean guztiek daukagu olatuen... Neurtzeko, ez? Neurtzeko... Pertsepsio desberdin. Pertsepsio desberdin. Bai. Joaten zakenaria, hartu dut irula orden. Joaten zara adibide sosegorrera, eta hartu dut metro bat. Tortzen zara, metro terdi, bi metro, iru metro, lau metro. Bai, odio, joa, azkenean... farra garria da. Bai, oso. Eneko, ja, bueno, bukatu behar dugu... Bai. Ibili gara super gustora eta bukatzeko eskatu behar dizut kanta bat. Inspiratzen zaituen kanta bat. Ez dakit surfsaio bat. Podcasta izteko, bai. Hori, surfsaio batera zoazenean edo ateratzen zarenean zemotetako musika entzuten duzu. Ni gustatzen zaite, bueno, musika alternativa, rock, Nirvana, About the Girl. Deitzen da kanta. Da oso antxineko, baina beti gustatzen zaitpi. Hoia nire... Abestirik gogoztokoena, bai. Gogokoena. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Honekin bukatuko dugu, bai. Bai. Mi eskerretortzearen, eneko plazer itzela izan da. Galderak hemendik gera zaizkigu, baina, bueno, beste behin agian etorri barko zara aurrengo denboraldian. Nahi duzu nean, noski. Mi esker. Eskerrik asko.